Egunon bat mon egiten dizuet Euskadi Basque Countryko gizaki daneri. Gaurko agerraldia deitu egin dut, zuei azaldu egiteko, gure gobernupean dauden gizaki guztiak K019 birusetik babestu egin ahal izateko 800 milioi euro bideratu egingo ditugula. Eta nola banatuko dira 800 milioiak? 500.000 euro, maskarilla, eskularru, bestelako babeserako ekipamendu, arnasketa ekipamendu eta ospitaleetarako ohe berrien erosketara bideratu egin dira. Eta 789 milioi eta 500.000 euro material guzti hori azkar iritsi ahal izateko abiadura handiko trenaren obrara bideratu egin dira. Baina nola bideratuko duzue dirutza hori trenera eta hain gutxi babes ekipamenduetara? Ez du inolako logikarik. Lasai gizaki kazetari. Logikoa da trenari lehentasuna eman egitea, ze bestela, berandu iritsi egingo dira materialak eta orduan alperrik gastatu egingo dugu babeserako ekipamenduetara bideratu egindako dirua. Gogoratu egin, itxialdian egin ezin dituzuen gauzei buruz informatuta egon egiteko, STB baten buletin bereziak eskaini egiteko agindua eman egin dudala. Eta baita, kutsatu eta hildako kopurua herri jarraitu egin dezakezuela gure webgunean. Beti ere, datuak interpretatzeko zailegi ez diren bitartean. Hori gertatu egiten den momentuan, kendu egingo ditugu, zuek ez nahastu egiteko. Egunon bat izanekin Euskadi Basque Countryko gizakiok.